bideoz Kristinaren sailak filmatuko dituena. Ni izaskun naiz eta orondoan egiten du lan, tximini altuan lantegi horretan. Gaurkoan, nire egalarekin mendi honetatik botako dut neure burua. Nork ez du horrelakorik egin orain arte. Kristina, bideokamera prest dago. Baina, zertan ari dira horiek? Bai jende araroa. Bai, 2 eta 3 barruan. Kontuz, Kristina, okasoa, zuzendu norabidea. Ezin dut, aizean garama. Zuzendu. Ajajajajajaja, haze muturekoa. Ezazu gutarkaterik egin. Berriro saiatuko naiz. Ni, batez bainatek, zuaitzoren atzean diskutatuko naiz. Berriz prestatuko dutena, aizearen abiadura, norabidea, oraingoan dena ezin hobeki dago. Bai, 2 eta 3. Orain bai, Kristina, segi aurrera. Aizean dentro eguta berriro. Ez okertu, Kristina, kontuz tximini horrekin. Kristina! Ene, haze kolpea oraingoan ere. Ajajajaja, haze komeriak. Kristina, minik arapuan duzu? Jakina, hau oso ertu dago, ezin jaitsi, lagunri ezarazue. Superheroi horien bulegora helduko dut lehenbailez. Aizue, lari handi bat dugu, etorrariak norbait agudo gehodarte. Eta nesko izango da hemen. Laizter, biztartean aizu, nahi alduzunerekin bere dargu? Bai, jakina, pozik bai.